gure bizi dinamikan ez gauz horitzut alako gauzak bitzen formakuntza modura oso. Apur bat kostiente izatea segaitxe jaten dugu, ze ingurutan, eta horrek erakutsi duzte bentsete aukeratzen janarizak, konpainiak eta beste gauza batzuk, mastikazioa eta garrantzitsua izan dira. Honako ikastarua sarrezo onbiltzetek ezela, ez ditzetek izan bihar gauza arraro bat, eta urtean bentzetek itxien ez bat edo bi ondo biltzetek. Asko guztaiak oso ondo eta asko ikasi dugu, eta jarraitzeko esperantzia zurrengo baten oso ondo, Dana izan da ondo eta Amaia oso gustora egon gara eta oso abilia da eta gustora. Ikastarri guztaiak asko, gauza asko akordera egiten dau eta laburtxure txizako posik egon gara, honi barriro udabarri zan edo besteren bat itxen bagaitu eta pozorreko ara. Ondo pasatu.